Ibai Alzaganaz, Mungiako EH Bilduko zinegotzia eta talde politiko honen bozeroalea Mungiako udalbatzan. Pasadan urriaren 25ean osoko bilkura eduki gendun, osoko bilkura luzea izen zen, punto pilo bat egon zirelako, eta saiatuko naz laburpentxo bat iten erreza izango estan arren. Hain luzea eta hainbeste puntu egon ziren, batez be hor egon zirelako puntu oso garrantzitsu batzuk, hain zuzen be udal zerga eta tasak arautzen da zen ordenantza fiskalak eztabaidatu eta bozkatu behar gendu zen, eta hainbet dire. Ordenantza fiskal honekaz, esan beharra dau, gobernu taldearen aldetik jaso gendu noin dela aste batzuk dokumentotxu bat, olako irizpide orokor batzukaz, ordenantza fiskali dagokionez, euren asmoa zein izango zen laburbiltzen zeuena, eta atea zabaldu jakun ganerako talde politikoei proposamen horreri ekarpenak egiteko. Guk proposamen batzuk landu gendu zen, eta urriko ogasun batzordera eroan gendu zen, batzuk ziren proposamen zehatzak, eta beste batzuk ziren, urrengo urteetan eztabaidatzeko edo garatzeko ideia batzuk. Kasue da, denbora aldetik nahiko larri ibili garelez eta ordenantza fiskalak dire gai nahiko mamitsu eta sakona eta denbora asko eskatzen dauena, eta gu eraginkorrak izatearren EH Bildutik erabaki gendune izen zen agintaldi osoan zehar landuko dugun gai modure hartzea eta oraingo honetan zentratzea gaietako batzutan. Orduen, laburbiltzearren guk proposamen zehatz batzuk egin doguz, gehienak izen dire obariek edo bonifikazioak planteatzea puntu zehatz batzutan, eta laburbiltzearren bi gai nagusitan egin doguz proposamen horrek. Alde batetik egongo ziren, pasadan iraileko osoko bilkuran klima larrialdi dela eta udalbatzak hartu zeuzen konpromiso batzuei erantzunez edo horregazko erentzien obari tipo batzu planteatzea, ordenantza fiskal konkreto batzutan, eta beste alde batetik progresibidadea apliketan saiatzea, gitxien dekien herritarrak babestu eta laguntzeko. Adibidez, ibiaren zergan planteetan gendun 50%ko obari bat eguzki energiaren aprobetxamendureko sistemak instalatzen dabezen eraikinetarako, eta 50%ko errekargu bat etxebizitza hutsen kasuen. Obren zergei dagokionez aldiz, planteetan gendun 95%ko obari bet eguzki energian aprobetxamendu sistemak aplikatzen dabezenei. Beste alde batetik jarduera ekonomikoen zergan planteetan gendun be, 50%ko obari bat energia berriztagarriak erabiltzen edo energia berriztagarrien sistemak instalatzen dabezenei, edo langileen garraio planak garatzen dabezenei. Hirigintzako espedienteak tramitatzeko tasaren kasuen, guk planteetan gendun EIT espedienteak edo IT espedienteak esku hartzeagatik planteatzen den tasa, IE 180 eurokoa da, eta gehiegizkoa iruditzen jaku, hor uste duguleko benetan udalak egin beharreko lana ez dela horren bestekoa, eta planteetan gendun edo ezabatzea, edo 5 euroko olako kuota simboliko bat imintea. Eta zabor bilketaren tasaren kasuen adibidez planteatzen gendun hau ondino guzti zehaztu edo garatu barik dau, baina gu planteatzen gendun esan diru laguntza bat imintea errentaren arabera, errenta familiarraren arabera, errentarik bajuenak laguntzeko asmoagaz diru laguntza bat jartzea zabor bilketako tasa honetarako. Laburbiltzearren hainbet tasa izen ziren, uste dut guztire 20 ordenantza fiskal bozkatu behar izen gendu zela. Orduen guk hartu gendun jarrera izen zen, irizpide orokor bat gobernu taldetik planteetan zana zen, ordenantza fiskal guztietan, abuztura arteko IPC-aren igoeragaz batera, 0,6ko igoera orokor bat planteatzea ordenantza fiskal guztietako kuotetan.
gu idea horregaz bat egiteko presta agertu ginen, orduen igoera hori planteatzen zen zerga eta tasetan bakarrik, baiezkoa bozkatzea erabaki gendun, eta ganerakoetan, hau da, guk proposamenen bat eduki gendun horretan, planteatzen gendun ezezkoa bozkatzea. Kasu da, gobernu taldeagaz, edo EAJ-gaz kasu honetan, berbetan ibili garela, gure proposamen batzuk aintzat hartzeko prest agertu direla, eta elkarlanaren bidez hor emoten dau garatzeko gai izango garela egindako proposamen batzuk, baina denbora epeak direla eta proposamen horrek aurrera eroan alizeteko egin behar diren hainbat prozedura direla eta ez zegoela denborarik emoten urriko osoko bilkura honetarako egiteko. Orduen, badau ahosko edo berbasko olako, esan daigun konpromiso bat, guk egindako proposamen batzuk gitxienez lantzeko aurrerantzean. Orduen, hori gertatu arte, guk erabaki gendun, guk proposamenak egin genduzen ordenantza fiskaletan momentuz ezezkoa bozkatzea. Halan dabe, ordenantza fiskal guztiek onartuek izan ziren, bai EAJ eta bai PSE-ren aldeko bozkak egon zirelako kasu guztietan. Eta beste alde batetik egon ziren beste mozio batzuk bi bloke nagusitan laburbildu aldo guzenak. Alde batetik egon ziren EAeko estatutoaren 40. urteurrenaren arire bai PSE-ek eta bai EAJ-ak aurkeztutako bi mozio desbardin, eta beste alde batetik Kataluniako prozes dalako horren sententziaren aurrean bai PSE-ek eta bai hasikera baten EAJ-ak aurkeztutako mozioak, nahiz eta gero EAJ-ak bere mozioa erretiratu zeuen, hain zuzen be EAJ, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosen artean adostu gendulako gai bardinaren inguruen beste mozio bat. Orduen, estatutoaren urteurrenari dagokionez, guk bai PSE eta bai EAJ-ak aurkeztutako mozioekaz jarrera bardine eduki gendun, esan nahi dut aurka bozkatu gendule, bai kasu baten eta bai bestean. Eta azken baten, estatutoaz egiten dugun irakurketa da, estatutoa bada legezko tresna bat, eta ikusten dugu Espainiako gobernuek behin eta barriz indargabe itxi dauen tresna bat izen dala, dala lege organikoen bitartez, edo dala auzitegien bitartez, eta 40 urteren ostean ikusten dugu dala tresna bat ez dana guztiz implementatu eta ez dana guztiz garatu eta bete barik segi duten duena. Orduen guretzako horrek badeko atzetik zeo zelango fraude kutsu bat. Eta beste alde batetik, lehen aipatu duten moduen, Kataluniako prozesaren sententziaren inguruen bebai, hor PSE-ek aurkeztu zeuen mozio bat, aurka bozkatu gendun, mozio horrek 5 puntu eukizeu zen, eta 5 puntuetatik egia esan batabe eskendun onartzen. Azken baten PSE-ren mozio horrek esaten zauena zen, epaiketa horretan epaitu egiten diren agintari politiko eta sozial horrek eukidabela epaiketa justo bat, ez dala izen epaiketa politiko bat, eta prozesu guzti honek berme guztiek eukidauzela, errespetu ez horriakola erabaki judizialei, eta besteak beste autodeterminazio eskubidea edo erabakitzeko eskubidea asmakizun hutsek direla aipatzen zeuen literalki. Eta beste alde batetik, lehen esandako moduen, hasikera baten EAJ-ak aurkeztu zeuen gai honen inguruen bere mozio propioa, baina eduki dugu aukera adosten saiatzeko mozio bat, ahalik eta alderdi gehienon artean, eta lortu dugu, beraz, EAJ-ak bere mozio hori erretiratu, eta EH Bildu, Elkarrekin Podemos eta EAJ-aren artean adostutako testu bat bozkatu gendun. Azken baten testu horren eduki esan, baloratzen dugula sententzi hori eta epaiketa osoa orokorrean
izen dela influentzi politikoko epaiketa bat, zeo zelan justizi sistema erabilite egon dela irizpide politikoengatik. Injustua deritzogu jasotako sententzi horreri. Eskatzen gendun bebai kartzela zigorrak jaso da bezen Kataluniako herritar horrek berehala espetxetik atarateko, eta bebai prozesu luze honetan zehar erbestera jo daben kide horrek guztiek herriratuek izetea. Eta bueno, salatzen gendun bebai sententziaren ostean Kataluniako herri eta hirietako kaleetan ikusi dugu zen hainbat eta hainbat neurriz kanpoko espresio salatzea. Indar desbardinen artean olako akordioetara heltzen garenean, askotan gatza da, norberan posizio idealetatik aman komuneko puntuetara heltzen saiatzea, eta horra askotan erabiltzen den elementuetako bat izen alda, puntu batzutan geratu aldira apurtxo bat ambiguo, baina hori da bestalde batetik bebai bertutetako bat, horrek albidetzen dozkuleko posizionamendu desbardinek deko guzen alderdiei interpretazio desbardinek eginde puntu horrek onartzeko. Hau da, mozin honetako kasue bebai, guk espreski ikusi dugun neurri bako indar polizialen aktuazioa salatu gure gendun, eta hori literalki holan mozinoan agertzen ez dan arren, guk puntu horretaz interpretazio hori egiten gendun edo aspektu hori azpimarratu gure gendun. Eta azkenik, dei egiten gendun bebai elkarrizketara eta elkarrizketaren bidez akordio batera heltzen saiatzera, eta bereziki Espainiako gobernuari eta Espainiako indar politiko desbardinei Kataluniako herritarren erabakiek errespetatzera eta borondate hori errespetatzera dei egiten gendun. Eta zelan ez, Kataluniako herriek erabakitzeko eskubide osoa dekola aitortzen gendun.